por primera vez en la historia, nunca mejor dicho, Gure Zirkoa, una iniciativa de circo de aquí mismo, de Euskal Herria, el único circo íntegramente en euskera, pues vendrá a Portugalete. Y vendrá a partir del 23 de junio y va a estar instalado en la Ikastola Astileku. Una carpa como la de Gure Zirko no se puede poner en cualquier instalación y desde el primer momento pues la Ikastola pues se mostró abierta para ello. Euskara zerbitzutik hau eskatu zigutenean ez da esatea behar genuela, baizik eta behar eta nahi genuela gure zirkoa, gure eremuetan instalatu ahal izatea, eta orduan nahi genuena izango zen, pues gure ikasleak bertatik pasatu ahal izatea eta disfrutatzea, gainontzeko Portugaleteko hiritarrek egingo duten bezalaxe, eta orduan pues argi dago hemendik aurrera lankidetza horretan jarraituko dugula, izan ere Portugaleten gaude, Portugaletekoak gara, ni Portugaletekoa naz, eta orduan hori sustatu behar dugu. Eta izatea Astileku Ikastola, pues lehenengo aldiz gure zirkoa, eskerraldea, datorrel jarduera hori bat gurean izatea, guretzat oso importantea da eta eskertzekoa, eta gainera divertituko gara pillo. Gure Circo tiene un espectáculo que recoge todo lo bueno del circo, la magia, las acrobacias, los malabares, la música, las luces, y además tiene una apuesta de calidad que creo que no nos la podemos perder y que nadie se la puede perder. Es muy importante la transmisión del euskera, que podamos también tener momentos de calidad, de disfrute, de ocio en euskera, y por eso desde el Servicio de Euskera creemos que es una iniciativa muy positiva. Eskerraldea etortzea ere apustu bat zen, badira gure herrialdean puntu batzuk, estrategikoak direnak, baina igual kalean eta euskera hainbeste igual entzuten ez denak, ezta? Eguneroko bizitzan. Orduan badaude, beste zonalde batzuk, errazago, esaten duzu, hau zonalde euskalduna da era bat, eta hemen lan ondo egingo dugu, baina gure zirkoak hasieratik argi eta garbi eukizun, beste zonalde batzuk ere ikutu behar zitula. El circo es íntegramente en euskera, pero yo creo que conseguimos que la gente se olvide del idioma, que no coja el euskera, un idioma como una dificultad, como un obstáculo, ¿no? para venir, porque disfruta de un espectáculo, pues como has dicho tú, de la magia del circo, se ríe y al final sale diciendo, jo, era todo en euskera y he entendido todo, qué bien me lo he pasado, me he emocionado. He venido por el nieto y mira qué bien salimos, qué contentos tanto el nieto como nosotros. Saiatzen gana da gure espektakuloan zirkuko disiplina pixka bat tradizionalak, betiko malabarista, gure gaztek eta ezagutu esaten pixka bat gauza horiek YouTubetik atera eta gauza fantastiko guztia pixka bat zehatu eta lurra ukitzen, ez? Gauzak ikusi realak dianak, ezta? Orduan ikusi, esaten duguna, ostras, hori duk hori artista, ezta? Nik uste daukagula Euskal Herrikon, malabarista onena esango nuke, eta Europan nenengo bostetan egongo dana, 25 urtekin. 8 pelota botatzen ditu, 6 mazakin egiten du, hemen inork ez du egiten horrelakorik. Gero daukagu, mago bat, hemen Bilbotarra Imanol Ituño, zautuko dezio igual, eta Imanolek kartak eta asko egiten ditutala, baina zirkorako prestatu du, garai bateko judinik eta hauek egiten zuten bezala, persona bat erditik moztu, eta, horrek zirkoak ere badauka beldur puntu hori, ez? Erditik moztuko du, zerra hartu eta ra, ez? Nun dago trampa, nun dago trukoa, nun dago, hori polita da. Eta gero akrobaziak egiteko garaian, Hortzia Kosta, izan dela Espainiko txapelduna, 6 bider, olimpiada batzutan ligamento hausi, eta ez dago para la elite, juntzan Circo del Solea, han egontzan 7 urte, Los Ángeles, Las Vegas, Japón, eta orain pues con 40 eta un poco de lumbagia, etorri da gure zirkura.
Bueno, 5 urte da aramatza gurekin, eta egia esan, bueno, asko dauka erakusteko eta aportatzeko, ez, orduan. Eta gero, gure gaztetxoak ere bai, badaude, gure seme-alabak, 14-15 urtekin batzuk, 10-ekin, esperientzia gurekin batera bizitzen ari direnak, eta oso gauza politak egiten dituzte, orduan, bueno, nik uste, adin guztientzako abaniko bat daola, eta hori guztia, musika zuzenean eskaintzen digute, honek eta unaiek, nik uste, apustu egin martzala zirko egitezkotan, esaten dana, con todas las de la ley, olako ambiente batean playei ematea ez egun iruditzen, ez? 2 soldata ahorratuko genitun, baina, bueno, hortxe daude, gure musikariak eskaintzen digutela gure abestiak, azkenezuk trapezista bat ikusten dezunean, bueno, umeak disfrutatuko du trapezista 3 metroko alturan, kulunkan ikusten buruz bera, baina zuri, nizerrakit, Xabier Leten abanera bat jotzen badizu azpian dagoen saxofonistak, nik uste beste zerbait sortzen dizula, ez? Beste zerbait dala hor. Tordun euskal kantak badaude, euskal musika, txirulak daude, baina gero, bientoak ez, saxofoia, trompetak eta bar, baina gero kontutan izan da zirkoak internazionala izan behar dula ere bai, eta ez dago inungo komplejorik eta nik uste gainera egin behar dugula, tartean tango bat sartu, o version de Sting Englishman in New York, ulertzen. Izan behar du, zirkoak hori, bestela, ez dugu izan nahi zirko de baskitos, da ala eta de txistu y tamboril, ulertzen? Badakigu beste gauza batzuk egiten, eta ez dugu nahi ere, etzaio oso ongi atera, baina, bueno, barkatzen diogu, ze, bueno, hemengoak dira, ez. Nahi dugu kalidadea eman, beste edonork ematen duen bezala. Eta gero oso une poetiko eta magikoak ere badaudela. Azkenean, zirkoak ingo izuna da, guzaiatzen gara zuk hemen, barruan korapilo batekin eta gero hori askatzen, ez, sentimentuk dantzan ibiltzea. Ez denbora guztian barre egin, ze barre pila egin deten, baizik eta sensazio hori sortzea. Animaliarik ez? Ez, noski. Ez, kamioi bat erosteko dirurik ez gendun, pentsa elefante bat erosteko. Baina ez, nik uste, gaur egun demostratuta dago, ez dago animalia bat, osea, foka bat euki barrik zirko batean espektakulo duin eta poli bat egiteko. Zirkoa bere originean ere etxan animalekin zaldiak bai bere ala zatu zian, baina hori 20. mendeko moda bat izan zan, hoxe, Lehoiak eta Ekarri eta Angel Cristo eta hori dena, Barbara Rey, ez da horrelakorik. 8 emanaldi izango ditugu guztira, ekainaren 23an hasita, ekainaren 23ko emanaldia euskara zerbitzuaren babesarekin egiten da, hau bai irakurriko dizuet, sarrerak gure zirkoa.eus webgunean eros aldaitezkela, eta baita ere lehiatiaren zirkoa. Sarreren prezia 13 urte eurotakoak direla, eta esan bezala, doako emanaldi horretarako, 23ko emanaldi horretarako, arratsaldeko 7etan, gonbidapenak udaletxeko euskara zerbitzuan eskuratu ahal izango dira, gizartetzean 2. solairuan, ekainetik 19tik aurrera, 9etatik ordubitetara, eta 4etatik 6etara. Gehienez, 4 gonbidapen pertsona bakoitzeko. Informazio gehiago nahi izan ez gero, gure zirkoa.eus webgunea, euskara zerbitzuko sare sozialak, eta udalaren webgunea izango duzue.